Hemen ditugu finaleko osagaiak. Zein errezeta prestatzeko? Sagar eta ardo kranbela mascarpone kremarekin. Esto gamaitxu, vamos, osea, luze dan. Bueno, badaka bere grazia errezetak. Eta errezetaren osagaiak zein dira? Laranja, limoia, kanela, vainilla, ardo beltza, hemen gaude. Mascarpone krema, sagarra, esnegaina, gurina, azukrea eta irina. Az gaitezen. Venga. Ardoarekin, lehendabiziko pausua, ardoa gozotu eta aromatizatzea izangoa. Eta horretarako ardoa sutan jarriko dugu. Ardoari, limoia azal, pusketa pare bat botako dizkiogu. Bere horretan, berdina ingo deu laranjarekin. Eta kanela adarra ere, bai? Eta orain, azukre pikin bat ardoa gozotzeko. Eltze hau, sutan jarriko dugu, orain, sagarrarekin hasiko gara. Kasu honetan, golden, reineta, erretzeko erabiltzen diren sagar horietako bat izatea gomendatzen dizuet. Betu, sagarra modu honetan, ebakitzen dugun momentuan, ingo duna, sagarra hartu eta sutara hartu. Sagarrak 10-15 minutu beratzen behar ditu, ardoa epel dagoela. Bitartean, labea piztu, denbora eman eta 180 gradutan jarriko dugu. Kranbela nahikoa egiteko eta nahiko bixi. Bueno, a ver, kranbela gora, kranbela bera, eze da kranbela. Gaieta bat, betiko gaieta bat. Goxo, Gaietak, gordia, ja. baina mundialak. Gurina txikituko deu, eta pusketa txikitan egin da gero, irina eta azukra gehituko diogu apur batzuk lortu arte. Eta hau, eskuekin egin beharreko prozesu bat izango da. Beraz, eskuak zikindu beharko dituzte bai ala bai. Ez da denbora gehiagirik behar, 5-10 minututan prest baitago. Hauek, bandeja baten jarri eta labetu egingo ditugu. Modu honetan, gehiegi jarri gabe. Guaina? Ostras, hako zaporia, kan, tío. Zaporia, eta hoi gordina daula. Orain, kranbela labean utziko dugu 5-10 minutuz 180 gradutan. Hau iragazi eta erregosi egingo dugu, zartagian. Edarto. Kranbela, prest. Listo dago? Sagarra, listo. Venga. Azkeneko ukitxoa falta zaigu. Mascarpone kremak emango dio. Eta honetarako, mascarponea, esnegaina eta azukre pikin bat. Eta zer geratzen da? Eragitea. Horretarako... Eragiok mutil aurreko da bolinori. Baina gaztaini gabe. Ba, kostazo. Dana zurea. Eta nik bitartean, vainilla adarrari mamia aterako diot. Errez. Bueno, ez da nik gaur denbora emango digun saioa bukatzeko. Bizkorra! Baina ondo ari da mutila. Betu, vainilla adarra erditikan ebakiko dugu. Alde batetik bestera tiraka, mami guztia, eta mami hau kontu handiz zuretzat. Ondo hau, tu! Horrez aia esan, tu? Ondo aia mutila, ondo aia mutila. Ikasten gabiz. Ono, txurru, osagaiak prest, bueno, sagar pikin batekin hasiko gara. Kranbela, hotza dagoenean, eskuekin. Gure esnegaina. Eta hemen daukagu gure sagar eta ardo kranbela mascarpone kremarekin. Postre darra, Javi, soy xona lagun. Danona.